urtetik urte gobernu ezberdinek hartzen ari diren erabakiekin krisi ekonomikoan sakontzen ari dira. Konstituzio reformek, dekretuz txarrek, oinarrizko legeek, murrizketek eta reforma ezberdinek helburu bakarra daukate. Aberatsek, gero eta botere eta diru gehiago eskuratzea, langileen pobretze orokorraren, langabezi masiboa, eskubideen galera eta zerbitzu publikoen murrizketen bitartez. Neurri hauek gainera, era guztiz antidemokratikoz burutzen ari dira. Inposaketa erabiliz. Inposaketa delako modu bakarra herritarren kontrako eraso hauek burutu ahal izateko. Honengatik, politika publikoen lehentasunak goitik bera aldatzea aldarrikatzen dugu. Eta Euskal Herrian gaur egun dauden instituzioei dei egiten diogu hori lortzeko beharrezkoa diren iniziatiba instituzional, politiko eta legislatibo guztiak har ditzatela. Instituzio horiei zera exigitzen diegu. Estatutik inposatzen nahi dituzten neurriak ez aplikatzeko. Defizit publikoaren mugak ez onartzeko. Eta iniziatiba har dezatela Euskal Herrian bizi eta lan egiten dugun pertsona guztiok bizibaldintza duinak izan ditzagun. Enplegu duina, kalitatezko zerbitzu publiko unibertsal eta prestazio sozial egokiak izan ditzagun. Alegia, horixe baita gainera krisitik irteteko estrategiarik onena. Sistema berri bat pertsona guztion aukera berdintasunean oinarrituta eta lan produktibo eta reproduktiboaren arteko egungo dikotomian gaindituko duena. Hemen gauden eragile sindikal eta sozialok krisialdia hasi zenetik burutzen ari den politika hauek salatu izan ditugu eta borrokatu izan ditugu. Edo zelan, premiazkoak diren salaketa eta borroka honekin batera haratago joan nahi dugu. Euskal jendarteari alternatiba eskaini nahi diegu. Beste eredu bat posible dela aldeharrikatzetik, eredu hori eraikitzera egin nahi dugu jauzi. Maiatzaren 30-erako deitu dugun greba orokorra beharrezkoa da. Ezinbestekoa da. Nahikoa da ozen eta indarrez oihukatzeko gobernu ezberdinetatik datozen eraso guztien aurrean. Eta horrekin batera alternatiba eraikitzeko prozesu horri hauspoa emateko bultzada.